Orain esplikatuko dugu nola jolasten den Twitterera. Lehenengo zozketa egiten da erabakitzeko alkatea edo agintaria zein den. Alkatea edo agintaria esaten du eskuak eta hankak non jarri baita zer koloretan ere. Bi pertsona ezin dute leku berdinean eskua edo hanka jarri. Ezin da gorputzeko beste atal batekin lurra ukitu. Jokalari batek ezin du beste batekin ukitu edo bultzatu. Erortzen dena galtzen du. Zutik geratzen dena irabazten du. Eskubiko eskua berdea. Ezkerreko oina txuria. Eskubiko oina horia. Ezkerreko eskua berdea. Oina horia. Me voy a caer. Adiós.